Bertso saio hau ez da izango, kaka zahar bat inola. Gogoratzen dut zuen adinez, eiten nula bertso eskola. Ta naizta orain ahoan dudan mikrofonoaren bola, jakin duela 5 urte edo aulki hoietan nengola. Aulki hoietan nengola. Egunon eta ea ikus genezaken, haurtzaroko gazteek ze motor daukaten. Kotxea arrankatu dugu kolpe baten, ea asmatzen dugun urrutira joaten, ta ea istripurik ez dugun izaten. Gaur kantatzeko urari trago, eman diogu bazparen. Batzuk bertsoa ezautzen zuten, bestentzat nobedade. Extraeskolarren zerrendan dago, besteen artean auren. Nahi dunantzako bertso eskolako, ateak zabalik daude. Ateak zabalik daude.